Badalab hizkuntza berrikuntza laborategia da, eta Badalab keska batetik dator, eta etorkizunean euskara hitz egingo dugun edo ez. Keska hori mahai gainetik kentzeko, eta etorkizunean euskaraz egingo dugula bermatzeko, prozesu luzea egin zen, euskalgintzarekin batera, erakundeak eta instituzioak eta heldu ziren ondorio batera. Eta ondorio hori izan zen, beste hainbaten artean, berrikuntza zentro batek edo berrikuntzak on egin diezaiokela hizkuntzari. Eta hortik jaiotzen da. Hau da, saiatuko gara gauzak beste modu batera egiten, dagoena indartuz eta aldela tendentziak edo joerak ikusita gauza berriak proposatuz, bideak urratu ditugun ikusteko euskarak etorkizunean bizitza izan dezan, eta etorkizuneko bizitza hori ez bakarrik izan dadin euskara existitzen, baizik eta euskara hitz egiten, aktibazioa ere gertatu dadin. Beraz, Badalab hizkuntza berrikuntza laborategian egiten duguna da euskara etorkizunean hitz egingo dela bermatzeko gako horiek bilatu eta lan egiten dugu metodologia berriekin eta prototipazioarekin. Kontuan hartu behar da proiektu berria dela, berriak akotxartean, hau da, hau pentsatu da urte luzez, eta gero da ekintzara ekarri da, baduela 2 urte terdi. Eta hori da, eskatu dakiokena oraintxe bertan erreferentziarik, nazioartean erreferentziarik ez duen laborategi bati. Orain ari gara 6 lanildoetan lanean, baina euren artean transversalak diren 6 lanildoetan lanean, ulertzeko edo modu labur batean eta erraz batean kontatuta. Erreparatzen diegu gorputzei, euskararen gorputzei. Euskaldunaren gorputza, munduko gorputzanak bezalakoa, anitza delako. Eta bakoitzak dauka bere kasuistika. Migrazioa, sexua, hor badaude aldagai asko munduan egoteko modu desberdinak markatzen dituenak, ez? Eta gu ez gara desberdinak horretan, orduan gorputzak, harremanak bestetik. Gorputzen artean sortzen diren harremanak, interakzio sistemak. Nola hitz egiten dugu, hizkuntzetan hitz egiten dugu, eta hizkuntzaiek hitz egiteko zer erabiltzen dugu. Sare sozialak edo erabiltzen dugu, ez dakit orain hizketan ari garen bezala, hizkuntza teknologiak, interakzio sistemako eta importanteak dira guretzat. Komunikazioa bere alor guztian oso garrantzitsua da guretzat, interakzio sistema, gorputzen arteko interakzio sistema horiek gertatzen direlako. Etorkizuneko ikuspegia baita ere. Gaur-gaurkoz egiten ari garen, edo gertatzen ari den hori aldatzen ez baldin badugu, aldagai txikiak sartzen ez baldin badizkiogu, etorkizunean ezin ditugulako irudikatu eszenario utopikoak edo probableak edo ez inertzia batez zoazelako orduan, etorkizunaren importantea da guretzat. Errenteria laborategia bera, hau da, kilometro zero. Artikulatu herrian bertan, errenterian bertan, hemengo kasuistikarekin eta eraikinak daukan kasuistika horrekin, gertatu daitezken gauzak, interakzioak eta errotu hau, esperimentu dana, laborategi dana, errotu herri batean eta ikusi zelan funtzionatzen duen horrek. Eta komunikazio laborategia baita ere, komunikazio esparru guzti horren artean, eta hori da, gutxi gora bera daukaguna. Horiek dira gure esperimentazio eremuak, digitala baita ere. Esparru digitala, nola ez? 40 urteren bueltan edo 35-40 urteren bueltan gaudenon artean euskaldunak garenok eta sareetara nola heldu ginen eta gaur egun nola heldu diren oso desberdina da. Orduan, nik sareetan egiten nuen erabilera pertsonal hori eta gaur egun egiten duten erabilera pertsonala erabat desberdina da. Nik kontatu dakizuk ezin izan zen nire esperientzia, eta nire esperientzia izan zen taberna batean, oso modu tonto batean, Twitterra ireki nuela bere garaian, euskara ikasten ari nintzela, euskara hori nik nukan euskara txapuzero hori hobetzen, batez ere, ja dagoeneko maila gitxi maila bat baneukalako garai horretan, eta iruditu zitzaidan oso aukera ona zela, euskal esfera txikia zegoelako edo zerbait mugitzen zelako sare sozialetan aukera ederra zela hori trebatzeko, plaza bat zela euskaraz aritzeko eta gainera oso modu espezifikoan. Usten zituelako karaktere batzuk erabiltzea besterik ez, eta orduan hitzak asmatu behar zirelako edo hitz egokiarekin moldatu behar zinelako kontatu nahi zenuen hori kontatzeko, eta era berean proiektu pila bat zeudelako sarean. Euskalgintzarekin lotutakoak eta kulturarekin lotutakoak eta bar. Nire iruditu zitzaidan kriston filoia zela, ikasteko eta egoteko, eta nire sorpresa izan zen urteetara horrek lana ekarri zidala. Adibidez, Twitterren egotea, jende hainbat ezagutu alizatea, zuk egiteko gaizaren hori edo gustatzen zaizun hori erakustea edo hor egotea, lana ekarri zidala, eta nik esango nuke Twitterra izan zala edo txiosfera izan zala niretzat, gustatzen zitzaizkian gauza horietan trebatzeko aukera eman zidan tresnetako bat,
eta hortik aurrera egin nuela, baina iruditzen zait oso galduta gaudela gaur egun sare sozialekin orokorrean, eta asko eskatzen zaigula sare sozialetan. Gauza bat da proiektu profesionalak eta beste gauza dira proiektu pertsonalak, ez? Baina inertzia handia dago sare sozialetan egoteko, modu jakin batean egoteko gainera, eta ez dugu erreparatzen ea guk behar dugun eta zertarako behar dugun, eta hemen oso gauza kuriosoa gertatzen da eta pentsatu dut ere generazionala dela, ez? Gu bizi izan dugu transformazio digitala, eta orduan badakigu ze tresna dauden eta tresna horiek nola erabili alditugun eta tresna berriak gainera sortu alditugula. Gure atzetik datozenak etorri dira esparru digitala sortuta dagoela eta hainbat aukera dituztela. Orduan beraientzat aukerak bi dira. Edo esparru digitalean sartzen zara, edo direktamente mendira zoaz eta ez zara sartzen, ez? Baina eraldaketarako aukera hori ere ez dut oso garbi ikusten. Eta gero daude gu baino nagusiagoak direnak, ja hau mundu bat egiten zaienak. Orduan, gu printzipioz gehien dakigunak garela, esperientzia handien izan dugulako honetan, ari gara gazteak bezala konportatzen, ez? Gazteek daukaten jarrera hori izan nahian, eta helduak gure jakintasun mailera llegatu daitezen forzatzen edo beraiei bortitze egiten. Hor zerbait dago, ez? Guretzat ze eduki dago. 35, 40, 50, ez dakit, buelta horretan gauden ontzat, ze eduki dago sarean espreski guretzat, zera bilera prezizoago guretzat, informazioa bakarrik. Ez dakit, marasma polita da. Gazteak edo gazte deitzen ditugun horiek hartzen ari diren eredu jakin bat sare sozialetan eta ingurune digitalean, eta horregatik uste dut momentu egokia dela beste eredu bat proposatzeko. Edo eredu horren barruan beste zerbait proposatzeko. Zegoeren nitxo bat gara. Hau da, korronte handienak mugitzen dituzte markek, ez? Eta korporazio handiek. Eta azkenean sare sozialetan beraiek ere mugitzen dute. Depende zenbat jarraitzaile dituzun, sartzen zara programa batean, edo sartzen zara pelikula batean, edo sartzen zara, ez? Bale, jendeak, pertsonak orokorrean, behar igualak ditugu. Ez gara horren desberdinak gure artean. Zer da hor usten ez diguna, lehiatzen edo usten ez diguna parte hartzen, beste batzuk parte hartzen duten bezala. Adin jakin bat daukagun doi. Zer da hor? Nik uste dut momentua dela, zerbait egin ahal izateko. Nik ez daukat, nahi adibidez ez podcastak asko gustatzen zaizkit eta informazio asko kontsumitzen dut. Baina kontxo, molde zaharretara noa edo oso gazteak direnak entzuten ditut baita ere, ez? Eta aurrekoan bilera bat izan nuen eta gai honen inguruan ere aritu ginen, ez? Gure edadeko jendea eta non dago, saldremos mejores, eta ez badaude hor eredu batzuk, baina nik danetik kontsumitzen dut, baina egia da, ereduak bilatzen ditudanean falta zaidala nire adineko jendea edo falta zaidala nire iguala sentitzen dudan norbait zerbait kontatzen. Euskaraz egiten ari dira eta egiten ari gara gauza interesgarriak. Hor badaude adibidez putoasamak, erreferentzizko mugimendu bat sortu dutenak eta ez atera dira, eta gainera atera dira, ez haupa Maurizia. Ez, dinote, leitmotiv horrekin, ez, inork ez gaitu animatzen, jendeak animatzen ditu esan nahi dut, baina gu aterako gara, ez putasamak, eta hor ja badago reivindikazio bat hor egoteko, eta zure buruari zilegitasuna emateko plazan egoteko. Ez dut hori ere oso generazionala dela, ez guk behar dugula auspo hori edo nolabait. Baina, niri apur batzutan txirriatzen dit esaten dugunean ez euskaratik eta euskaraz zer emateko daukan honetan. Uste dudalako badala garaia, momentu batzuetan euskara atxiski hori kendu ahal izateko. Euskarak balio du gai unibertsalen inguruan aritzeko, eta euskara plaza bada, unibertsala, mundu osoan egoteko, eta euskarak ez du soilik balio euskal kultura hitz egiteko, Euskal Herrian gertatzen diren gauzetaz hitz egiteko, folklorea hitz egiteko. Euskara erabili dezakegu edozer gauzetaz hitz egiteko, eta euskararen normalizazioa etor daiteke hortik, ez? Gai unibertsalak edo importanteak diren gaiak euskaraz baldin baditugu. Guri ez digu inporta ikusten baldin badugu pelikula bat errumanieraz, azpidatziekin edo danalako. Azuk hori ikusten dozu berdin, ez? Eta euskaraz zergatik ez? Zergatik igual batzuetan kostatzen zaigu gehiago edo ematen du zaintza berezia behar duela hizkuntzak horretan edo. Niretzat geuria beti izan da eredugarria eta beti izan da eredugarria hainbat konturengatik, ez? Kanpotik ikusita edo distantzian ikusita begiratu dezakezu edo erreparatu diezaiokezu hedabide baten eboluzioari ingurune orokorrean, ez? Marko orokorrean. Geuriak daukan
kasuistika eta daukan berezitasuna oso pekuliarra da, eta egin behar izan duen esfortzu guztia maila hori emateko ikaragarria da. Uste dut hori bakarrik ikusten dela bertakoa baldin bazara edo oso lotuta egon baldin bazara proiektuari. Geuria ez dator zerotik, geuriak aurrekariak ditu, jende bat lanean eta hainbat ideia soro, baina seriotasunez hartutako ideia soroak batez ere, eta proiektua defendatzeko eta proiektuaren alde borrokatzeko gogo handia izan duen jendea ere izan du inguruan. Geuria jaiotzen da euskara bat ere aldez daukan ingurune batean. Beti borrokatu izan dena, ez dakit borrokatu, borrokatu beti ematen du zoitz bortitza dela, ez gaur egun, baina bizira ondu kontra izan da dana edo asko. Eta hori uste dut mirestekoa dela, gaur egun. Egin izan duen ibilbide osoa, eta gainera oso modu, gaur egun industrian asko gustatzen den hitz bat erabilita, oso modu kompetitiboan. Besteen maila iguala emanda, edota erabaki ausartagoak hartuta momentu jakin batzuetan. Geuriak jakin izan du modu kolaboratiboan lan egiten, bakarka behar izan duenean bakarka lan egiten, gauza berriak proposatzen, sinergiak egiten, ingurunea artikulatzen, eta batez ere geuria izan da, eta espero dut urte askoan izaten jarraituko dela, Baiaran eta eskualdean kazetaritzaren inguruan eta kulturaren inguruan grina izan dugun askoren etxea. Eta geuriagatik izan ez balitz, adibidez, seguro, bertako harrobitik atera garen hainbatek geratuko ginela, ez dakit, baina ez ginatekela ausartuko beste leku batzuetara ailegatzeko. Eta bai izan da eredu herrian, hainbeste errepikatzen ari naizen euskararen unibertsaltasun hori bilatu duena. Geuriak ez duelako beldurrik izan euskaraz kontatzeko gai berdinak inguru erabat euskalduna etzen leku batean. Beti ez nahi esaten da, ez? Gauza asko betu daitezke eta ez dakit, ez? Horrelako gomendioak uste dut batzutan oso merke botatzen ditugula. Egunerokotasunean egon behar da, egon behar da. Eta uste dut geuriak gaur egun egiten duenarekin bizirauteko kapaza baldin bada, eta daukan arranke horrekin eta bizio horrekin bai berrikuntza txertatzeko eta bai behar dituen gauzen inguruan borrokatzeko, horrekin ja nahikoa daukala. Oin momentuz. Ez dezala galdu begira da hori, batez ere.